Kaixo sexy kuadrilla, zer modu zaudete, hemen gaude, igande batez. Ni Iruñe naiz, Arkakuso bezala ezaguna sareetan, edo batzuk irakurtzen duten bezala deitzen naute, Arkuso, baina ez, Arkakuso da. Eta bai, nire izena Iruñe, ez Irune. Esan dudan bezala, gero zeta sexy gehiago gara kuadrilla honetan, eta hori dela eta ziurrenik orain iritsi zareten askok ez nauzuenez ezagutzen, pentsatu dut Ibai Romerok, bide batez jarraitu ezazue, Ibai Romerok duela hilabete batzuk egindako bideoa 50 gauza niri buruz egitea. Bueno, ekipo, hemen txedokat txuleta, ze bestela 50 galdera gogoratzea, ezakitzuek, baina nire Dori Burmuina kao bukatuko zuen. Nire izena Iruñe da, eta ez Irune, ez Iruña, Iruñe. 1981ko maiatzaren 22an, uste dut asteazkena zela, egun horretan jaio nintzen, Iruñean, eta bai, Geminis naiz, aszendente Sagitario, osea, imaginatzen duzuen neure burua nola dagoen, bide batez. Zuek, ze horoskopo zarete? Gaur egun Iruñean bizi banaiz ere, txikian nintzenean eta 18 urteak arte, 18, 19, 20 arte, Baraininen bizi izan naiz. Ni Barainindarra sentitzen naiz, oraindik orain, bertan bizi eta bizitza egiten ez dudan arren, eta beti eramango dut Barainin bihotzean. Baita bizi izan naiz Bilbon, 5 urtez, 4 urtez. 4 urtez, gazetaritza eta masterra egitenen bilen bitartean, eta baita urtebete bizitzen egon nintzen Lisboan, Erasmusea joan nintzenean. Askotan esaten didate, Iruñe, ez nuen pentsatzen hain altua zinenik, ze? Bai, 197 zentimetro edo 1,83 metro neurtzen ditut. Kaixo, hemen Arkakuso editorea bideo editatzen nabil eta batean konturatu naiz nire CPU-a, nire burua dagoela ziplo 404 errore batekin, eta zenbat neurtzen dudan esatean. Gaizki esaten dut, alde batetik lehenago esaten dut 1,87 eta gero 1,83 ez bata ez bestea. 1,83 zentimetro? Hau da, 1,83 zentimetro, kontxo, 1,83. Oso nada eta asko maite dut altua izatea. Inoiz ez dut arazorik izan, ez da konplejurik. Osea, altu orgullosoa naiz. Arroba. Nire oinetako taila, nire altuerarekin alderatuta esango nuke txikia dela, 43, 44 bitartean baskulatzen duelako. Ikasketei dagokionez, eseri ze traiita. Bide batez, gutxi barru unibertsitatetara aurre matrikulatzeko eta bar epeak zabalduko direnez, nahi baldin baduzue horren inguruko bideo bat egin dezaket. 2 goi-ziklo ditut, animazio soziokulturala eta marketing eta publizitatea, gero gradu bat, gazetaritza gradua, eta 2 master, lehenengoa gizarte komunikazioa ikerketara bideratutakoa, eta bigarrena irakaskuntzako master habilitante, hau da, irakasle izateko masterra. Barkatu irakurriko dudala, ez zait gordetzen hemen gure CPU-an, eta da, kidezaren talde edo elkartea. Bueno, nik gaur egun ez naiz klub bateko edo horrelako kidea, baina gidoia idaztean jarri dut ostegunetako maijokuen klubekoa. Kolore gustokoena esango nuke morea dela, horregatik argia, baina azken aldian banago nire pink, fuksia eran, ikusten baldin bada, ez anairik, ez arrebarik, ni alaba bakarra naiz. Eta harro nago, niri janaria asko gustatzen zait. Askotan esaten diatenean neure burua deskribatzeko oso gaizki pasatzen dut, baina joan naiz fintzen. Alde batetikan marisaltxera, eta bestetikan nire egunean ezin du faltatu barre egitea, jatea eta hitz egitea. Edo zein ordenetan, eta horrela hori zeharkatzen duena da gauza berriak ikastea. Hau dato extra bezala. Ze, urrengo datua da, ea zein den nire janari gustokoena. Eta hau da, askotan egiten dudan galdera eta normalan da. Zein da, zure janari gustokoena, hau da, prestatutakoa, nire kasuan dira nire amaren dilistak eta bestela pizza, zenbat eta gazta gehiagorekin hobe, baina pinarik gabe. Eta beste alde batetik egiten dudan galdera da, ea ze elikagai, ze osagai den gustokoen duzuna. Nire kasuan dira pikilloko piperrak. Ze?
gora Nafarroa. Nire festa edo jairik gogokoenak Sanferminak dira, sindudarik gabe. Barainengo jaiak ere oso ongi daude, baina Sanferminak mundialak. Iruñeko Sanferminak. Ez zure inguruan baldin baduzue, Iruindar, Iruñerriko norbait, galdeizue, edo bestela utzi komentarioetan, eta nahi baldin baduzue, Sanferminen inguruko bideo bat eginen dut, uztaila hurbildu ahala. En plan, gida moduko bat. Edo Sanferminetan bertan. Sexy kuadrilla oso despistatua naiz, eta ja, altua naizenez, normalean banoa aurrera begira, baina nire altueran, eta burua, estratosferan edo horrela izan da. Oso despistatua naiz, eta arazo larri bat dut, edozein lekutara noala, nire gauzak hola esparzitzeko eta lekua espazioa okupatzeko. Nire arropa estiloari dagokionez esango nuke oso erosoa dela eta normalean beltza kolore ezberdinekin nahasten ditudala. Gaitasun bat esatearren esango nuke jendeari barre eginaraztea, txiste txarrak kontatzea, ez dakit hori den gaitasuna edo batzuentzat madarikazioa, baina bai, esango nuke erraztasuna dudala horrekin eta ere entzuteko. Badaude gorroto ditudan bi gauza. Lehenengoa gezurtzea. Eta bigarrena da humiltasun falta. Ez dut ulertzen humiltasunik ez duen jendea. Tia, zarete lehenengoak munduan, egiten ari zaretena egiten, zorionak lortutakoarengatik, baina ubikatu. Koka zaitezte. Niri buruzko kuriositate bat izango da oso altua banaiz ere, nik altuerei beldur diet. Baditut pare bat mania, adibidez, norbaitekin kaletik noanean joan behar naiz eskuineko aldean, eta beste bat da taberna batean, kafetegi batean, jatetxe batean, leku publiko batean, jarri behar naiz, sarrerara begira, ze bestela oso deseroso sentitzen naiz. Deseroso eta ere hemen bati gustatzen zaio kotilatzea nor sartzen den eta nor ez den sartzen. Hondartza eta mendiaren artean txikiz, Iruindarra izan da, esango dizuet, mendia. Baina bereziki ez ura ez zaidalako gustatzen, maite dut biziki, ni naiz oso piztinera, ez dudana gustoko da area. Leku guztietan sartzen zaizu, gero bapatean joaten zara zerbait jatera eta daukazu area ahoan, bero eta hotzaren artean, nik nahiago dut hotza. Zen nahiago dut kapak jarri eta kapak kendu, eta ez egotea izerditzen, ateratzea dutxatik izerditzen niretzat da sentsazio desatxe ginena. Orduan zertarako dutxatu zaren maiatzeko lorea izanik nire urtaro gustokoena negua da. Ez, nola izango da negua, nola izango da uda? Uda berria, eta bigarrena udazkena. Izan nahiko nuken superboterea teletransportazioarena. Lehen esango nuke gehiago gaueko ontza izango nintzela, ze ikasteko sormena eta hori gauean sortzen zitzaidan, egia esan gauetan sortzaileago naizela eta egunean zehar gehiago naizela egiteko gaitasuna handiagoa dudala, en plan pum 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 pum. Baina azken aldian, azken urteetan naiz egoizeko enara. Egia esan, inoiz ez zait kostatu altxatzea, esnatzea goiz. Orduan ezakit, izan daiteke gau goizekoa? Ezin dizuet esan, gai honekin nahiko zalantza handiak ditut. Ze gauez ere lan egin izan dut eta niretzat nahiko gogorra izan da, baina egia da arratsaldeko momentuak direla niretzat gehien probesten ez ditudanak. Hau da, nire goiza izango zen gaur egun gure gaua dena. Nire arratsaldea izango zen gure goiza eta lo egingo nuke nire gauean izango zela gure arratsaldea. Ezakit, zuei kuadratzen dizuen, niri bai. Kontua da, gure errutinarekin ez datorrela bat. Txakurra edo katuaren artean aukeratu beharko banu, katuarekin geratzen naiz sindudarik gabe, esango nuke antzekotasun handiak ditugula, gazia edo gozoaren artean gazia aukeratzen dut, orokorrean. Gustatzen zaitu goza, baina ez naiz bereziki gozozalea, enpalagatzen nau, saturatzen nau oso azkar. Aldiz, gaziak aguantatu dezaket asko, tortilla pintxoak, mundialak. Lehen esan dudan bezala altuerei fobia diet edo beldurra diet, baina baita iluntasunari ere. Txikitatik. Nire plan gustokoena edo horrela bat aukeratzearren ze asko izango nituzke, izango zen pelimanta beldurrezko maratoiekin pijamada batean. Nire bi pelikularik gustokoenak Jurassic Park
bat eta The Devil Wears Prada, hau da, El Diablo se viste de Prada dira, azken honetan nire aktore gogokoenek parte hartzen dutelako, Anne Hathaway eta Meryl Streep. Nire telesail gustokoena Anne with Annie da, baina baditut beste asko gustatzen zaizkidanak, adibidez Gossip Girlekin hasi naiz. Artista bat esango banu, artista hitza nahiko zabala da, hasi nik zentratuko naiz nire youtuber gogokoenetan eta hasieratik jarraitzen ditudanetan eta inspiratu izan nautenak. Horiek dira Gominuke, Ethan Go eta Andrea Compton. Eta Andrea Compton jarraitzen dut Vainerra zenetik. Gazteak zaretenentzat Vine zen bideo laburren aplikazio bat. Normalean asko umorea egiten zuten, tartean Andrea Comptonek. Behin baino gehiagotan eskatu didate zure bizitzako 13 abestiak, bla bla bla. Eta oso zaila egin zait. Orduan, momentuaren arabera izan da, baina beti egonda presente abesti bat. Eta hori da, Kentzazpiren zenbat min, nire abesti gustokoena. Nire sare sozial gustokoena, hau da, YouTube. 2011an hasi nintzen edukia kontsumitzen, 2014an kanala sortu nuen. Oso tarteka bideoak igotzen joan ba naiz ere, dagoeneko 100 bideo baino gehiago ditut, eta ez dakit asko gustatzen zait. Iruditzen zait dela oso sare sozial kompletoa, aukera ematen duela komunitatea egiteko, jende berria ezagutzeko, gauza berriak ikasteko, fantasia. Gehien erabiltzen dudan emojia, hemen idatzi nuenetik gaur egunera asko aldatu da. Nik uste dut neure burua definitzeko erabiltzen dut buelta emanda dagoen aurpegi irribarretsua, baina gaur egun gehien erabiltzen ditudanak dira izartxoak, 3 izartxo daudenak, edo bihotza arrosa izartxoekin. Nire bizitzako bidaia orain arte, ze espero dut hemendik aurrera ere asko bidaiatzea, Interraila izan zen, 19 urterekin, hilabete batzuk lehenago ezagutu nuen, eta gaur egun nire lagun honenetariko bat den Leirerekin ia hilabetez Grezia eta Italia zeharkatu genuen, eta hemendik aurrera bisitatu nahiko nituzkeen eta oraindik bisitatu ez ditudan lekuak, Romaia bisitatu dut, Londres bisitatu dut, baina joan nahi dut, Lisboara joan nahi dut berriz ere, joan nahiko nuke Nueva Zelandara, ez dakit zergatik, baina beti atentzioa deitu dit, eta zure ametxetako bidaia zein da, nik beti esaten izan dut Nueva Zelanda edo Zelanda Berria, Costa Rica, eta orain gehituko dizkiogu 2. Gainera, helburu berdinarekin direla orkak ikustea, nire animali gogokoena dela. Eta da, Tromsora, Norvegiara, uste dutela Norvegia, Tromsora edo Kanadara bidaiatzen nire kirol gustokoena. Saskibaloia da, baina egia da asko gustatzen zaizkidala kirolak orokorrean. Adibidez, flipatuko duzu esaten badizuen nire kirol gustokoenetako bat. Gimnasia artistikoa da, barra eta hoiek. Simone Bilesek egiten duen kirola, alegia. Saskibaloiarekin lotuta edo kirolarekin lotuta, galdera hau txertatu dut nik, zer nahiago dut partida entrenamendua, eta nik argi esaten dut eta argi dakit txikitatik entrenamendua. Nik entrenamenduetan dena ematen nuen, asko sobean nintzen, baina gero partidoetan beti pasa izan zait urduritasunaren gatik, edo ez dakit zergatik, askoz okerrago jokatzen nuela. Ez dakit zuei pasatu zaizuen edo halakorik ezagutzen duzuen. Betetzeko dudan amets bat, izango litzateke urte bat pasatzea munduko leku ezberdinetan bizitzen. Pixka bat ere neure buruarekin bizitzen eta egoten ikasten jarraitzeko. Asko gustatu zitzaidan Londresen izan nuen esperientzia, eta gustatuko litzaiake modu luzeagoa egitea eta modu sostengarri batean ere bidaiatzea, osea ez izatea turista, baizik eta geratzaleku batean bizitzen bertan tarte batez, eta horixe, bizitzarako esperientziak lortzen, ikasten, jende berria ezagutzen, leku berriak ezagutzen, deskubritzen. Ezkertiarra, feminista, antifasista eta internazionalista naiz. Bueno, ekipo, ez dakit 50 baino gehiago. Helburua zen ni hobe ezagutzea, eta espero dut datutxo hauekin lortu izana. Asike beste galderarik baldin baduzue utzi iruzkinetan, gogoratu, eman like, aktibatu kanpaitxoa notifikazioak jasotzeko, hurrengo bidera arte. Aio! Mua! Iu!